Itziar, Gipuzkoako kostaldean kokatutako entitatea. Hemen, entitatea dela diot, zeren Itziar berez Debako auzoa da. Hori bai, ojo al Kristo, ez da edonolako auzoa. Itziar auzo udala da eta nortasun berezia du. Itziar izena Euskal Herriko emakume askok daramate. Itziar Ituño, Itziar Atienza, Itziar Orexa, Itziar Alduntzin, Itziarren semea eta herri hontako ilapaindegiak. Nondik ote dator Itziar izena? Misterio hori argitu beharra da. Ara, neska bat, ea nola izena duen. Kaixo! Kaixo! Zer moz? Ondo. Izena, ni Mikel, zu? Itziar. Itziar! Nizek duen dit. Herri etorri, neska bat eskoltuta Itziar izenarekin. Bai. Herri zenbat Itziar zeate? Gutxi gora bela. Ez dakit, 30 bat, 20 bat, Bastante, Bai. Hora herri txiki bat izateko. Bai, Hainbeste asko. Itziar. Eta zuek etxean adibidez Itziar bat baino gehiago zate? gu hiru gea. Adios, hiru Itziar etxe batien. Bai. Herria ezautzen jarraituko, bale? Oso ondo. Iluxu bai? Bale, eskerrik asko. Bai. Adio Itziar, segi ondo, gero arte. Zengoiz gimnasiatxuak. Josepa, galdetulik ez zenbat urte dituzun? Bai, Baina galdetu gainera, zenbat? laro eta bost iez pasata gainea. Laro eta bost? Bost. Da gimnasia eten duzu laro eta bost urtean? Bai, Baina, eta erraz gainea. sasoia, Bixo egingo deu? gimnasia? Bai. Bale? Baina egitera zuk inbizu, Zein da lehenengo? Esko gora? Bai, gora. A ber, behia jo bain. Hola. Egon, Josepak laro eta bost urte, hankak okertu barik, okertu gabe, eta... Hola, bai. Zuk itxeza, ez de zuin, A ber, Ez de zuin, hankak bine hola, da kutu. Ez du balixo. Ez du balixo. Dios. Ez du bali horrek. Venga, tak. Hola, Tak. Eta tak. Lotzarri, Hori lotzarek eratzen zea. Nola deke? Josepa, hau ezin dutin, beste zeitzen duzu beste gimnasiarik. Beste iketa hau. Hau baitako da gore. Holako hanka luziaki. Oen beste egingo izut. Hola, sin más. Sin más. Venga, Bota da hori. endo. Adios. Venga, da. Da. Usaugo eskuri. Hauxe gogorra. Parre. Metro berdi faltazuta. Zure denporan zea gutxi indezu. Gimnasia gutxi, deporte gutxi. Bai. Ni bezala bizan mazina jata palo ungoro eta palo muenbera eta arbola punta eta jaso, ni nintzen bakasti egin. Josepa, Zer? eta honez gain, beste zehose egiten duzu? Gero kuartuan egin jutenak. Kuartuan gehiago? Hoi eginda, gero ikitut estiramentuak hemen. Ojo. Hola, harrapau. Bai? Hankapuntetan, eta hamentxe, eta mar konta hortien. Hogeta mar konta hortian? Bai. Eta hor? Hankapuntetan. Egon, konta hor. Zenbat? Bi, hiru, lau, bost, sei, bederatzi. hamar. Eta bizikleti ere bai. Bizikletan egiten duzu? Bizikletan, ordu erdi pasatzen nik hemen jartzen naiz. Eta telebizio bitzen, Hemen bizikletan da telebista telebizta ikusten. Eta elurra doa, nuntziuta, Gaur? Bai. A ber, etxe. A 300 metros atzo zantzuan. Honez ema metro dakaz, itziarrek. Ez da gizema dazkan, baina itziarrek bauzka. Josepa, edurrengo balu, gaur, elurrengo balu, da etxera gueltau ezinko banintz, hemen loin liket, etxean. Haben biek hiru egin leikelo. Bieko iruk? Bai. Da ze, bakarrik izan duzu normalean? Ez gizonak egin. Gizonakin? Bai. Gizona bakazu? Bai, ikusten Ai, ba. Dios. Lara eta zazpiurtekoa. Da, hiru gehi lekelo hemen? Ikusten ba. Osa, gaur edurrein eskero zuekin lekelo? Baita, nahi bat dibizu bai. Eskina baten ni, Zu eskina baten. Gu alkarrekin da zu eskina Bai, ni erdixan Erdixan bestela... peligro zurekin. Peligro zurekin, erdixan garri eskenzu. Ni eskina baten jarriko nintzake. Gizonan aldia zein da? Aura, handiko ba.
Horrela. Osa, hemen eskinan? Bai. Ni hemen, eta behiu, beste bat entzatu gixado hemen. Hemen, gizonantza leku hemen. Lekua bai. Zeizen dauka gizuna? Apolinar. Apolinar? Bai. Bueno, Apolinarren lekua, Ba, hemen erdixak. egongo litzake elurren izo, Bai. Joder. Eta gero jaikitziako. Jaikitziako. Aiki orduko oetik. Ez, oien zaurela. Bai? Hola. Bai? Edo hankiai. Horrela. Bai? Hiru bat aldiz binen bixak, Cambio. Jup. Cambio. Jup. Eko edo. Hoi, jaiki. Eta oain nik itet, hau. Bat. Bi. Sei. Bi okingo duguri? Hai, venga. Bat. Sei, seiku osu. Honekin kompleto. Bai. Tego lanien hasi. Josepa, hau da nahi da ero, pixkat eskantzeko? Nahi aldi bezu. Pixkat, Eguna gero luzia gaur, Josepa. Bai. No, gaur, kurbako neska, fantasma, espektru eta inbeste misteriokin, telefonoan koberturai gabe nao. Ara, belurrezko pelikulak ere holaxe hasten dira. Ara, pertsona bat, bazen galdetzea. Kaixo! Hola, sagardo basoan sartzen dugu mobila eta kobertura hunditzen zaigu. Ojo, Kristo, zesan baita, Hementxen zimera gainean jartzen dugu sagardo basoa eta mobila eta koberturak itzen zaio normalean. Bai. Ui, probatu behar da. Probatu beharko dugu, Bai. Hementxe esperimentu ingo dugu, Laskurko hormigeron. Banerak oso gutxi dauka, saiatuko gamen jartzen. Eta ze sartzen daula? Osore, holaxen. Vale. Osan sartu eta... Eta hementxe denbora kobertura, pixkatxo bat eman. lortzen duen bitartean, hementxe maitanekin izketan. Imaginatu, hementxe jendia faltan soziedadian, 20 launa igualen gotzatela eta Bai. 20 telefonotan di jarritamen. Bai, jartzen die, bai. Aha. Bai. Eta normalean hori afaltzen da jartzen geanean, eta bari, behin bat edo Claro, jakini bai. badugu hor jartzen dugu, eta gero ja berriketarako edo hemen lehiura erte, Bai. edo balkoira juten gera. Koberturen misterioa, Bai. Maginan misterio tokatu zaizkit, maitane. Aber, kobertu hartzen duen. Hartu du? Nereak ere bai, bitirik. Impresionantia dau. Sin servizio jartzen duen nota, guantxe, hementxe, 2 o 3 marra bazka, eta baita 3 jere. Dana hartzen duen, maitane. Bai, nereak armotela godabil, baina. Aberre, hemen kanpo batean. Ara, bez? Ikusi, sin servizio. Eta hori honea sartzen dugu. Gitu, nereak 2 marra hartu ditu. Bai. Ai, honek bai. Zureak bai? Beste 2 marra. Petrosek eta guztiak. Hau baitane esaiezu baino, zergatik da? Telefonoan gatik, kobertu galik, edalontzien gatik. Nik uste sagardo basoak mundialak esan Sagardo basua, emango diola, Bai, maitane gauza bat, basua, zizan behar du, sagardo basua edo edozein basotan berdin da. Ba, guk ditugunak sagardo basoak dira hemen sozidadean. Bai. Holan baso txikiak eta egongo da, Bai. bate, baina handitik ibiltzen gara. Bai, hemen Sozidadeetan makizu, baso tubonez inzartu ez da, Ez, telefono hori da, bai. Hemen peligrua da basua sagardo zetik gani bado, karo, orduan ja, Hortara jatzeko dana guztia izango da. orduan 3 geta, 6 geta danak. Denak orduan. Burutik nik hau hil izan diet, sakoa eta lastoik edazte lepun, sartzen. Lepuan esartzeko lastik hau ipini? Bai. Benetan? Nik ala hilteat, inaizpek? Bai, zuk ere ipiniko zu? Bai. Bale. Ez da lehenengo aldia eta azken ez da hien izan. Idea ona da, ez? Una hau txarra, demurietan egin uste txik hemen. Bastante itxura Bastante txura ze, dakaula... ikituna. Zako izkerra hartu da. Monje, ematen dugu, monjeak. Monje. Ikusi dozue, nik buruan jantzita naukan, txapela, biseria edo kaskua. Josekin itziarren, sakua buruan. Kantu ere aldatu inomen da. Elurra teilatuan, sakua buruan, ala etzaizu sartzen lastua kolkuan. Igazti hori deipagatu atu aurra jun, nik onutu hartu. Vale. Aio, gozoen! Nazatu bai guen.
Toma. Hemen epelera, Jose. Bai. Tak, Haude gure zea. kalefazioa. Bero Bai. Hartu. Da. Uste jugurtxe, da. Lehortzeko. Epele horrengo itzi jai jagune, seko eta gaina eper bilegatetuk. Oin, Jose. Bai, basua da, eta, zer. Eta, baso bat, edalontzia eta mobila barruan. Bai. Ea, tekoztu gori. Hemen kobertur egin gezki bilte gaituk. Bai. Eta hor sartuta asko zegoetan kobertur jartzen dik. Mobilik. Benetan? Bai. Dios. Hamentxe, Orduan, ere sozioak orduan egia esan dira. Bai. Baso batetik deitzen nahi zela eta... Bai. Osak, egia esan. Garai batean, Itziarrek erlazio handia zuen arrantzarekin. Jendea txitxarrora etortze zen Jesukriston legatzak harrapatzen. Listo! Bale, Aldatu zera? bai. A ber? Hau, Zer? aldatu zera. Bai. Utzi, ez tozu gutzen hanketan? Hanketan utzen ez? Eso, diototza. Eta gaina, eurratik iten, berrotuko, Baina, oin gauzat, zeuk txikituko zu? Bai, gazen. Anteiz, jo, Ez, gazen. Agustina, baina kontuz, Bai, a ber. Zeu bintzen, a ber, Agustina, ez da lehenengo aldi izango hau, ezta? Lehenengo aldiz. Eta gaina azken arez, Bai, oingo. Agustina, Ez denbota, kontuz, Ez du nahi. Honekin, gaurko egiko nahi du, ezta? Gaur egin guztiko ez, gaixo bieda. Ze punteri zeu gazu? Erdi zen jotzen dozu? Oin junin biedeu, zukaldea. Bai, ez. Vale. Pizka bero bieu, Berotu zera pixkat? Bai. Bai. Barru guazen barru orduan. Bueno. Hau leku peligrosuan etzat eta. Bai, bai, Ibilit, azkenean, egarri pixkatein, deu, ara, hemen bado, menditik datorre guda. Ez torresa jateko, baino, a ber... Alola, harria txupatzen, Bueno, zehozean deuta. Meka hauen zoz, hemen txe, itxurri arrasko izan da. Evoluzionatzen da banien gizekiak, hilabetian behin jan luke, uste oso. Da zer jango luke. Konzentratako pastilla batzuk, hartu pastilla eta urrungo hilarte. Pastilla jan da urrungo hilarte. Da, pasian. Lania ez, Pasian. Evoluzioak izan dira divertitzeko. Evoluzioak izan beharrik deskantzurako, eta bizitza hobeako, eta... Da zetan pasau du eguna. Eguna, galdera honek hori. Eta jubilatzeko, asko falta. Jende batzek izan diziek, zein biarek guain. Huilotuko zein biarek egona. Aburritzen guaiz. Zatezio, nik desiatzen atxo, aburritzeko. Aburritzeko, desiatzen atxo. Da ze kantante gustatzen eskizuan entzutia dibez? Kantantiak? Bat esatekotan. Euskalduna gustatzen eskate, Lete eta... Eta bestela, kanpokuak? Jo, kanpo ahondazan, Sinatra eta hauek gustatzen zatek. Sinatra eta Sinatra. Frank Sinatra? Hoi beti gustatzen zatek, Sinatra eta Don Jones da... Da kantauta? Kanta... Fausto? Neu baina hobi baldin ma haitu jenti. Haitu. Hori ere filosofia hona da. Baina hobi Daniel, entzun da isilik. Baina hobi izatetu ba. Baina entzun da ero kantau. Baina Frank Sinatran kanturik ez, Fausto. Kantau, Frank Sinatran kanturik. Akera da. Bai? Atero. Zein, kantauko bat? Bat, jo, kantau jo. Zein? My Way. My Way? Baina inglesez bak izu, Fausto? Eta hitzike. Entenitze espaldimek, kantu asko zobi, Hori ere beste filosofion bat. Eukaz matzek. Xoa, fifo, lo que sea.
Saiatu gora, baina hitzak eta? Itzak, nekena, esan da, ni nahetena. Frank Sinatran, My Way. My Way. Bai. I let it go, Samai Shilbai, I sorry low, let me say, I like someone, I do, I can imagine, it sounds like feel rain, I feel, I don't regret, I did my way. I was away, I got it wasted. La da da da, la da da da, la da da da, la da da da. Nere modura. Hausta, itziarko extraterrestria. Gaur jamon txorizua, da mendik aurrera, jate utziko dugu, Bai, Baina gaurti aurrera. gaur jana, Gaur jan. Euskateako. Urru bastia, urrengo herrira jute ditzenia, beste bizka jan, sei lanatzen. Poliki, gaztien.